zein plan daukazu gaurkoan zuk azokarako? Kaixo, bueno, etorri gaz eguna pasatzera, hemendik gozaldu dugu, pizkaso bat azoka ikusi, bazkaldu, gero etorri bueltatxo bat emotea bebai eta kontzertu batzuk ikusi bebai. Azoka etorri eta liburu eta erosteko. Bai, Gatiboren bidizkoak erosi ditugu eta ez dakit, bagaude guazenen deso zer bilatzen. Bai. Ekarri dioten plana zan ikustea eta oinua beste azokara ere, beste azokarte zau azokara. Diskoak erosi eta, liburuak begiratu. Durangoko azokarako buelta bat eman, zerbait erosi, libururen bat neukan buruan eta Bilbora joango naiz bazkaltzera. Batez ere CD-ak ikusi eta sinatzera eta argazkiak ateratzera etorri gera. Bai, bereziki etorri gara, gustoko ditugun abesli batzuk ikustea eta diskoa sinatzea. Berez daukat plan fijorik, ezakit, lehenengo aldia etortzen naizela, eta gezurra dirudien. Gatoz ona, umeekin, joateko kabira, jolasten game centerran. Konbrak egitera etorri naiz, euskal kultura kontsumitzera, liburuak, diskoak, ikusteko dugu eta lagunekin konpartitzera, jakina. Gaur begiratu eta bihar edo etzirako fitxatzen hasi zer hartuko dugun. Gure edaderako liburu batzuk bilatu da, gustoko duten baten bat erosi. Eroside diska bat, untzaren taldekoa, azkenekoa. Oain jarraituko pixkat liburua begiratzen eta gero bazkaltzea guaz. Gaboneko opariak edo iteko, begiratzeko, gustukoa dakazuna edo betetzeko, hori da. Oletxeroren eskatuta ja dagoen gauzak biltzeko. Gaur goizien etorri geha, 10 tarditako honea, lasai, erosi jugu liburuk, diska batzuk. Huelta bat emon da ETS-en ametxetan diskoa erosi. Eta esne beltza eta ero asmoa liburutxuren bat edo erostia. Neupe nire estientzako guazeneko disko erosi eta gero liburu batzuk hartu. Irakaslea naiz eta orduan gustatzen zaizkit. Danetatik pizko bat, baina begitzen dut asko eskolari begira, ateratako ipuin berriak edo zer dagoen ikustera bereziki.